Ikasturte berrian matrikulaldia zabaltzearekin batea, iaz izan ziren 254 ikasle, 15 taldetan banatuta, eta horietako 82 auto ikaskuntzan aritu ziren. Titulazioetan baita ere, aipatu behintzat datuak izan zirala oso onak, 80ak lortu zuelako azterketak gainditzea eta behar zuen maila hori izatea, ez? Aurtengoan ere aurrikuspenak onak dira, iazko 154 ikaslek dagoeneko aurre matrikula bete zuen, eta beste 40 pertsona inguruk eman dute dagoeneko izena matrikulazio epearen lehen egun horietan. Euskaraz bizitzearen bermea izatea gure herrian oinarrizkoa dela udalarentzat, eta euskaltegiaren papera oso garrantzitsua dela euskara mantentzean eta edapen hori lortzeko helburuan, ez? Urtero bezala iritsi da, ikasturte berria hasteko garaia, eta matrikula zabalik dago, interesa duen guztiari egiten diogu deia, animatu dadin. Euskaltegia 16 urtetik gorakoentzako da. Agiri begira A1 eta A2 ere badaude. Hoiek ez daukate zea ofizialik. Da pixka bat ikaslegoari ez dakit motibatzeko. A1-en 140 euroko diru laguntza izango lukete. A2 200 eurokoa, B1-en 550-koa, B2 500 eurokoa, C1-en 150 eurokoa eta C2 100 eurokoa. Ematen du agiriak lortza datorrela jendea, baina nik azpimarratu nahi dut euskaltegion lana herritarrak euskalduntzea dela, klaseak emanez. Bakarrik esan, matrikulaldian gaudela, eta jendeak matrikulatu nahi baldin badu, ari da matrikulatzen, baina berriz ere esan nun gauden, Gorosabel kalean gaude, 34 B, 3. solairuan. Hemen egongo gara, matrikula kanpaina 21 arte da, goizeko 9-etatik ordu batera, eta arratsaldean 4-etatik 8-etara. Jendeak telefonoaz deitu nahi baldin badu ere, 943, 65-1006, edo bestela internetez Tolosako udalaren web horrian sartuta, aitzolue@tolosa.eusen sartuta, informazio izango du, edo bertara etorrita.